Aurrerago esan dizuegun bezala, New Yorkeko gaugiruan murgilduko gara. Eta hori, Iban del Camporen bidez eginen dugu. Bertan dugu, Iban, zer moduz? Kaixo, oso ondo, oso ondo. Nekatua? Bai, nekatua pizkat. Bueno, atzuki genuen, claro, lehengo manaldia, lehengo aurkezpena. Estrañatu zen, pantalla hundian. Hori da, atzuki genuen principen, bai, bai, lehengo aurkezpena, amar urte, zez, lantzen egon garan pelikula aurkezteko, orduan, bai, bide luzea, baina ondo, elmuga iritsita ondo, gustora, eta gainera oso harrera, bueno, gustora emanaldian entzunda edo bizitakoarekin eta gero baita solasaldi auki genuen atzo eta jendea gustora, eta oso gustora, bai jendea gauza kuriosoak, interesgarriak entzuntzen itun? Bai, osea, ematen du pelikulak, ez? Ba, hizketan jarraitzeko eta nahiko ez ezaguna den mundu horretan ba murgiltzen edo murgilduta jarraitzeko, ez? Edo ematen du bai, jendea gustora gozala. Badakit topera zabiltzela, Txinatik etorri berria zarela eta justo atzo estreinaldia. Baina bueno, horrelako harrera izan da gero, naiz eta kagua luzatu, gustora, ez? Bai, egia tokatu zaidala, bai, konziditu beste proiektu baten nago orain, hori Txinan egon gara grabatzen, eta bai, etorri naz justo, bueno, azken minutuan, ez? Jetlag ikaragarri batekin aurkezpenera, baina bueno, ja dana eginda geneukan, aurkezpenera begira, dana prest, eta bueno, eta egia da, ba, bate izun bertigo hori, ez? Lehenengo aurkezpenarena, eta bai. Donostiko zinemaldia bezalako jaialdi handi baten, eta bueno, bai, bueno, egia da, denborarik ez didala eman, ez? Txinako beste proiektu horretan egon nazelako baita buru belarri sartuta, eta ez aztirik euki pelikula honetaz ia pentsatzeko, ez? Txoritxiki batek esan dit, bazato zela irizarriaren bila. Egia da? Bueno, ez, hori ez da izan nire... Bueno, txoritxiki batek esan dit. Nire eskutan edo... Baina nor daki, ez daki. Tori bai, benetan esate izut, ez dudala aztirik euki, ez pentsatzeko, ez zari... Bueno, bai, banekin irizarriaren parte hartzen genula, eta... Baina bai, hori da, benetan, osea, pentsatzen duan azkena, osea, gogoan euskan pelikula pantai handian ikusteko, ez geneukan ikusita lantaldekoek, ez da nik ere ez, eta pantai handian ikusteko, osea, hori izan da, Txinatik iristearen helburu nagusia zen, pantai handian ikusi, aurkezpenea iritsi, eta bai lagunekin, lantaldearekin eta familiarekin konpartitzea, eta atzo hori izan genuen, hasi que orain arte, onaino dena ondo. Murgilduko gara pixka bat zure filma honekin, bi protagonista ditugu, Dirty Martini eta Tiger ditugu, nola iristen zara hauen ganaino? Bueno, uste dut lehenengoa arekin egintzen nula laburmetrai bat ere bai, ez da? Bai. Karo, lehen komentatu dizudan bezala, hori eundala amar urte azitako proiektu bada. Nik azieratik, bueno, ezagutu nun Dirty Martini bera, dara protagonistetako bat, nagusietako bat, bi protagonista nagusi dira. Eta bai, eta azieran, bueno, nik guztiz hauzaz edo kasualidadez ezagutu nun Dirty Martini bera ikuskizun bat, New Yorken nengola, bere ikuskizun bat... suertatu zitzaidan ikustea eta kriston xoka bizi nun momentuan, ez nun ezagutzen eurek egiten zuten hori, bueno, burleske edo burleskearen eguneratze bat, New Burles deitzen zioten, hori zela euren espezialitatea, euren proposamena, eta bera bezalako emakume bat esenatokian ikustea bere indarrarekin, eta bueno, guztiz xokeatuta geratu nintzen, eta horrek eraman nindun, bueno, bere gana, berari proposamena luzatu, eta bere onarpenari esker, ba, lortu nun mundu guzti hori ezagutzea, berak irekin zizkidan, ba, bere lagun, bere aukeratutako, deitzen dioten bezala, hautatutako familiaren, artista, performer, familia, zoragarri honen bizitzak, ez? Bizitzak, ba, bai, esenatokietan, oza, eurek ia gauero, zen badago New Yorken dago... Oso agenda estua dute, ez da? Oso ikuskizun, oso bizitza, bueno, han New Yorken oso azkardoa dena, baina eurek baita dauzkate gauero, bueno, leku bat baino gehiagotan ikuskizunak, eta badago lako zirkuitu oso alternatiboa, oso underground zirkuitoa, baina
baina oso publiko askorekin, osea, lokal oso txikiak dira, baina badago New Yorkean zehar gauero igual ez dakit nik 8, 10 burleski ikuskizun ikusteko aukera, osea, da oso zabalduta dagoen disiplina hori, eta orduan, bueno, nik ezagutu nituen, eta hor, ez, guztiz murgildu nintzen horretaz, egia da, bueno, hasieratik ikusi nula luzemetraia egiteko aukera, edo potentziala, ze mundu oso bat, ez, deskubritzen ari nintzen, filmatzen nuen enean, ez. Eta azkenean, bueno, hori da, egin nuen film labur bat, hasieran Dirty Martinirekin, eta baina gero berriz jarraitu de grabatzen, oza, harremana beraikin mantendu dut, utzune handi bat egon zan bi grabaketa lan fase nagusien artean. Horratik egin un film labur bat hasieran, baina bueno, gero claro, nik filmatzen hasi nintzanean izan zan George Bush presidente bezala zegoen azken urtea. Eta orduan gero claro, se beraien salaketa eta beraien lan horren atzean edo purpurina eta fantasiaren eta show guztioen atzean badago oso aldarrikapen asko, oso kritikoak dira, oso satira politiko, zuzena, zorrotza, bortitza egite dute, hankaz gora jartze dute dana, bai, estatu batuetako alde kontserbadoreena, ez? Eta orduan Trump iritsi zenean poterera, ba, estatu batu guztietan egon zian mugimendu sozial, erresistentzia edo erantzun hori piztu zen enean, burleske artista asko baita hori hartu zuten edo aktivismo bat baita eraman zuten beraien showetara, ez? Eta horrean baita ni esnatu nintzen beraiekin berriz grabatzera eta horrela bizka bukatu dugu proiektua. Hori eman dizu gehien bat Tigerren pertsonaiak, ez da? Ze asko sartzen da bai politikarekin, elizarekin, bai bera ere homosexualizatearekin izan dituen edo pairatu dituen jazarpen guztiekin. Bere pertsonaian ikusten ditugu zuk aipatzen dituzun kritika guzti hauek, ezta? Bai, hori da, bai bera da, agian bai Trumpen iritzierarekin eta adibidez, ba LGTB komunitateak jasan behar izan ditun, ez? Ba guztiarekin, ba bai pizkat aktivismo hori gehien edo modu zuzenago batean hartu duna, ez? Edo parte hartu duna horretan. Ez bakarrik esenatokian, baita kaletako ba mugimendu sozialetan, ez? Eta bai, egia da burleske artista gehienek, osea, gehienek badakatela, bueno, burruka edo bebai jatorri desberdinak edo bueno, edo baztertuak izan dira gauza desberdinak. Hori izaten da ere, bai, frustratutako jendea dela aipatzen da behin baino gehiagotan, ezta? Bai izan dira asko, hoietako asko, karo, ez dira gian Nova Yorkekoak, dira estatu batuetako leku desberdinetakoak, eta bueno, bai euren izaeragatik, euren fizikoaren gatik, euren autoseksualen gatik, edo bizimoduan aurrean dakaten izaeragatik, ba, baztertuak izan dira, ez? Euren familietan, euren herrietan, euren... Eta orduan, bueno, dakaten adore hori edo amorru guzti hori baliatuta, ba, Nova Yorken elkartu dira, dara, estatu batuetan horako irla, ez? Azkatasun edo aukera askoren, ez? Zure burua inventatzeko edo berriz utzetik azteko aukera ematen duen hiri horietako bat, ez? Eta orduan asko, horietako asko, Nova Yorken elkartu dira, eta euren artean sortu dute horrelako hautatutako familia bat, ez? Artisten edo performeren familia. Bizitzeko aukera ematen diena, gainera, burleske mundu honetan, ba, zuk esaten duzuna, Dirty Martinik esaten duen bezala, nila enaiz idazkari, administrazioan enaiz berreiro ibiliko, eta hemen sentitzen naiz eroso, hemen ni naiz, ez? Bai, hori da, ez? Bai, beren, claro, kuriosoa da, claro, hau pelikula dokumental bada eta eura, claro, gauero, ba, holako metamorfosi bat bizitze dute esenatokitan beraen alde errealena, ez? Hori da, egunerokotasun hori erakusteko, ez? Orduan bada holan asko nahazten da, ba, beraien fantasiazko beraien bizitza edo beraien utopia hori esenatoki gainean jartze dutena eguneroko bizitzarekin, baina egia da askok beste lan batzuk egin behar izaten dituztela burleskarekin konpartitzeko, gainean Nova York bezalako hiri oso garestia den hiriburu bat, artista independententzako edo eta orduan kostatu zaie horretara iristea, ez? Baina komentatu nahaztu naz orain galdetu diazu Dirty Martini bera. Ah, bai.
Bai, lortu dula... Bai, berak administrazioan ja ez dula lanik egiten. Bai, ja, bere bai. Izakera demostratzea lortu bai. Du burleske mundu honetan. Bai, bai, hori aipatzen du... Nola, bueno, berak txikitatik, baita pelikunan kontatzen dena, berak baleta, bai, bete, dantzari bai. Izateko ametxo hori zeukan. Baina kiloak endu bertzitxula, eta... Hori da, baina beti... Bueno, ba, bere kanonak ez betetzen edo garai hartako kanonak, bueno, balet mundukoak orain antzeakoak izango dira, ez? Mm-hmm. Baletera dedikatu nahi den jendearen fisikoagatik. Eta bueno, hori izan zen txikitatik bere burruka, baztertu ez zuten onartu balet akademietan, ez? Nova Yorkeko Eta bueno, beti esesko hiek jaso ondoren, ba bueno, berak hori deskubrituzun, bai, frustrazio hori bizita edo gaindituzun burleskea deskubritu zuelako. Eta gero bai aipatzen dute, baita oso bitxia irutzen zain nola eurak, pelikuna aipatzen dute nola, naiz eta baztertuak izan, beraiek euren burua ikuste dute magia dun bai. Jendea bezala, ez? Bai. Egiten dute olako aipamen bat, Harry Potterren literaturan aipatzen dan magel mundua, oza, bai. Magia dun mundua dago alde batetik, edo magia dun pertsonak mm-hmm. eta beste aldetik magel pertsonak, hau da, magia gabeko jendea eta pizkat, ba hori, eguneroko edo lan, bulegoko lan, 9-to-5, han ezaten den bezala, ba bulegoko lan bai. Aldien ante horiek egin behar duen jendea, eta beraiek, bueno, lortu dute euren magia hori bai. Ba, burleskari buruz, burleskari esker bizitzea. Ez? Aipatzen duten beste, bueno, hitz asko erabiltzen dituzte, baina bada beste bat aipatzen dutena sasi demokrazia. Zuk uste duzu Euskal Herriko ikusleak ere pixkat identifikatu daitezkela zentzu horretan? Bai, nik uste, bai, karo, egia da, karo, nik han egin dudanez prozesu guztia, grabaketa eta bai, beraien jarraipen guztia, ba, Nova Yorkeko testu inguru horretan, egia da, bueno, zuzenean ez nitula egiten loturak edo bai, adagian inkonsientiki bai. Eta nik uste, claro, batez ere bai Trump iritsi zenean eta hemen bai, ez bakarrik Estatu Batuetan, bueno, ona tamales no bai, o sea, Estatu Batuetan gertatzen den gehiena iristen zaigu. Gero bai. Taskarrago, batzutan bera, denbora behar izaten du ona iristeko hango dana, gauza honak eta txarrak, baina nik uste baietz, ez? Bai edatu dala, ba, Estatu Batuetan Trumpen iritsierarekin, ba, egondan itzalaldi hori edo, ez? Pizkat, bai. Bueno, pizkat larritasun hori, ardura hori, bai iritsi dala, bai zabaldu dala mundu osora, ez? Eta Europan baita, eta bueno, mundua zabaldu da. Bai. Bueno, garai ilunago hauek edo, ez? Eta orduan ikuste alde horretatik baietz. Eta beraiek dakaten adore hori horren kontra burruka egiteko, ez? Bai, baralde kontserbadorenaren aurka egiteko dakaten jarrera bai. Oso bortitz, oso punk rock hori, ba nik uste hemen oso bai. Asko ulertu daitekeela, ez? Bai. Gero beste kontu bat bada ezin dudan utzi, zuzara zuzendaria, ekoizlea, argazkiare zurea, dena da zurea, zuk egin duzu dena, Iban. Bai, bakarrik falta zitzaidan esenatokira bai beraiekin. Bueno, beraiekin igotzea edo baina. Bueno, bai ekin nuen la tentazioak, baina claro, se beraiek. Bueno, jendeare gonbidatzen dute beraiekin, agian zu izan zintezkeen hoietako bat. Bai. Oraindik ez dut eman pauso, ezin nulako, ba claro, kamerarekin nengolako eta claro, nengolako nolabait. Bai, beste ardura hori neukalako, baina egia da, bueno, bai, izan da pelikula hasieratik horrela zinitzan, oso modu kamikazean eginda, ez? Oso modu askean, inolako presio gabe edo inolako helburu komertzial edo industrialik gabe, ez? Osea, izan da pelikula oso aske bat, baita beraien espirituarekin bat egiten duna, ez? Osea, ez nunik, ez egon aukerarikan, ba, oiko, sinema, ekipo, lantalde ja. Batekin sartzeko. Ez inezkoa zan, eta... Baldintza bereziak dira. Bai. Eta orduan bueno, dena egin duzu. Dena egin dut, gustora, egia da, batzutan lan handia zela, baina bueno,
baina bai neurrian baita, ez? Bai ikusten nun beraien harrera eta beraien laguntze, beraiekin oso kolaborazioan egindako lan bada, ez? Beraien eroso sentitu dira, ezta? Bai, hori da. Oso hartu naute pizkat euren, bueno, konfiantza oso eman diate, ez? Eurekin jarraipen hori egiteko. Eta orain, zinemaldia eta gero zer? Non proiektatuko da? New Yorken ere proiektatuko da edo? Bueno, espero dut. Claro, bai. Orain bueno, egia da, bueno, Donostiko aukera itzela dala, ez? Aurkezteko pelikula eta gero bai dala asmoa, bueno, ni nahiko nukena da hemen aurkezpenaren ondoren, ba hemen interesa piztea edo jendeak hori horrekin disfrutatzea, baina gero baita nik uste badakala pelikula honek badaka nazioartean eta bueno, Estatu Batuetan espero banaketarako aukerak, ez? Edo bai hizkuntzagatik bera, agian ingeles ez dalako, bueno, gaur egun ez dakaren beste garrantzirik ze hizkuntzetan dauden, jatorrizko hizkuntza pelikuletan, baina bai ikusi dudala pelikularen azken sormen prozesuan, bai parte hartu dudala olako merkatu batzutan, egon zan Malagako industria talean, gero eta indargeo dakaten olako pitxin eta marke pitxin edo finantziazioa prozesuan dauden pelikulak amaitzeko dauden hainbat jaialdietan dauden olako merkatuak hemen lau aizetara dagoen bezala adibidez zinemaldian eta orduan ikusi nun harrera interesan dia baita Sitgesen egon itzan beste merkatu baten eta nazioarteko lan bai erosle, telebista bueno, aukerak badaude, orduan interes asko pizten duen tematika bada, orduan gogo askokin nago ikusteko ean oraino iritsi daiteken, ea Estatu Batuetan sartzeko aukera dakagun, eta bueno, bai, egia da, pizkat, ies egiten didala, ze olako dimentsiotan, olako pelikula bat oso pertsonala eta oso modu autonomoan, independentean egindakoak, baina bueno, ikusiko dugu, orain ikusiko dugu zinemaldian zehar segretatzen dan, eta A ber, Iban, zorterik onena. Eskerrik asko gurean egoteatik, Mi esker, placer bat. Zorterik onena, ea joaten garen burleske mundu hori ezagutzera. Merezi du, bai.